Zorionak, e, Kataluniar guztiei, benetako heldutasun eldutasun politikoa erakutsi dutelako. Beraiek, momentu politikoaren garrantzi historikoaz jabetu dira, eta beraien eskuz, etorkizunari heltzea erabaki dute. Zoriona Katalunia. Zorionak e, beraiei eta e, estatuan dauden herri e, guztiei estaturi gabeko nazio guztiei. Beraien etorkizuna gurea ere neurri batean badelako eta beraiek irekitzen ari diren atea guretzako ere irekita geldituko delako. Ez kagu horretaz zalantzarik. Atzoko emaitzei erreparatu behar baldin badiegu, argita garbi daukagu irabazi zuten. Independentziaren aldekoek irabazi zuten. Irabazi zuten jarlekuetan eta irabazi zuten botuetan. Hor, parado jaba eta da, plebizito izaera ukatu zutenek, atzo bertan, azpimarratzen zuten. Azpimarratzen zuten eta gainera, botoetara eraman nahi zuten. Ba, konta dezagun, zenbaketa egin dezagun botoetan ere. Eta horren labera, errespetatu beharko da, bakoitzak alde zaurretik eskatu zuena eta ondoren ere adierazi duena. Horren arabera, independentziaren aldeko hautagaitzek botoetan euneko berrogeita zazpi koma bost lortu zuten. Horren arabera, ezezkoaren aldeko hautagaitzek euneko hogeita emeretzitan gelditu ziren. Eta ez batera, ez bestera egine zutenak, Katalunia espotek, hain zuzen ere, ia euneko amabia lortu zuen. Hori da benetako zenbaketa aldeza aurretik bakoitzak eskatutakoaren arabera, eta hauteskunden ondoren bakoitzak adierazitakoaren arabera. Eta guk emaitza hoiei erreparatzen diegu, erreparatzen diogu argi eta garbi ateratzeko ondorio bat. Eta hori da Kataluniako herriak, Kataluniako herritarrek beraien ordezkari politikoei agindu politiko zehatza eman dietela. Eta hori da independentziaren aldeko bidean urratsak ematen jarritzea. Orain, beraz bada ordezkari politiko hoien momentua beraiek ikusi beharko dute, beraiek adostu beharko dute, ibilbide hori hori nola egiten den. Hor, amazortziko, amazortzi jateko epe bat eman diote beraien buruari, eta hemendik Euskal Herritik egiten diren urrats guztiak, babestuko eta bultzatuko ditugu beste lastin da izan. Herritarrek hitz egin dute, argi eta garbi hitz egin dute, eta orain bakarrik beraien hitza errespetatzea dagokigu guztioi. Baita Espainiar estatuari ere, ikusten ari gara zenolako jarrera erakusten ari diren. Beraien emaitzen balorazioak, hain zuzen ere, ondorengo jarrera autoritarioa ornitu nahi du. Hori da beraien helburua argudioen bila daude, ondoren seguruen ez erakutsiko duten jarrera autoritario eta antidemokratikoa nolabait indartzen saiatzeko baina Katalunian bertako herritarren aurrean beraien gezurrak agerian gelditu dira. Eta badakigu ostopoak eta zailtasunak handiak izango direla oso, baina herriaren determinazioa, atzo ikusi genuen bezala, handiagoa da. Beraz, aurrera egingo dute. Eta hemen Euskal Herrian zer? Ba hemen Euskal Herrian galdetuta zer daokigun orain egitea, guk argi eta garbi daukagu badago independentziaren aldeko Kataluniako bide bat, guk hori errespetatzen dugu, babesten dugu, hemendik Euskal Herritik, begirunez eta elkartasunez babesten dugu hori, baina hemendik Euskal Herritik bertatik abian gaude. Euskal bidea, Euskal Estatuaren aldeko bidea, abian dago. Ja, urratsak egiten hasi gara. Eta gainera bin horabidetan, bata da, Nafarroatik. Nafarroatik, Nafar bidea, hasi da. Aldaketa, etorri da. Eta etorri da, gelditzeko. Eta bertan, badaukagu, gobernua osatzeko akordio bat. Eta akordio horrek, poten, potentzialtasun nahikorik biltzen du, bidea egiten jarraitzeko. Nafarroa, bakarrik, Nafarrek, erabakiko dutena, izan dadin. Ez da, kau horretaz ere, zalantzarik. Eta hemen, Araba Bizkaia Eta gipuzkoan, bi gauza behar ditugu. Bata, tresna. Tresna behar dugu, jendeari, galdetu alizateko. Itza eta erabakia jendearen esku, herritarren esku usteko. Hortarako, konsultak egiteko tresna bat behar dugu. Eta EH Bilduk, mailaren gainean, eta plaza publikoan jarriko du tresna hori Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrek erabaki dezaten. Eta zer erabaki? hori ere bada galdera, zer erabaki erabakitzeko beharko dugu adostasuna. Akordio politiko bat beharko dugu. Argita garbi daukagu, akordio politiko hori ezinbestean behar dela. EH Bildutik eskatzen duguna da, akordio politiko horrek bide berriak ireki behar dizkiola herri honi. Orain arte, ibili ez dituen bideak ireki behar dizkiola herri honi beti hitza eta arabakia herritarren esku utziz. Hori da planteatzen duguna, nazio bat gara, ez dago zalantzarik, araban, bizkaian, gipuzkoan, nafarroan eta ipar euskal herrian nazio bat gara, nazio bakarra. Eta abizen bakarra bilatzen duen nazioa gara, libre, nazio librea izan nahi dugu, eta horren bilagoaz, hori da gure bidea deitzen diegu gainontzeko eragile guztiei, politikoak eta sozialak guzti guztiei eta herritarrei gurekin batera bide hori egin dezatela. Guazen gu ere, gure etorkizunari, gure eskuz eltzera, momentua da.